Ibarrako gaztea asanbladak urtero bezala antolatu ditu festa batzuk. Eta horren barrun ba, hainbat ekintzatako voluntariok prestatze geha eta guri altxorraren bian apuntatu ginen. Jende gehienak pentsatzeu gazte festak gazten zariela, pues, erabaki unu antolatzea umentzatzeu ze umek baita parte hartzeko, eta txalenengoa alur, tortilla, patata, txokolatea. Aitu ginean, ez dakit, antolatzen altxorren bila bat ba, probak inta hola umentzat, LH irutik aurrera edola, eta gertu datu ja, ba, hogeita maoz bat ume edo. Mapa bat jarri dut, mapan, Ibarrako mapan pusketak biatuta, ba, mapa oso bat osatu haute, eta gero altxorra biatu. Hasieran etorri garen euri pixka daizun da horrekin, ba, pixka kezkatuen geha da jendea etorriko zano ez. Baina gero ja agoldatu egun, goiz guztiak gukustu lango ala eta bastante egun gertu datu ja.